Bertxotan errexo iten zaigu izketan baino, batzutan. Abesteaz, aspertu zaren gairik badago? Bueno, aspertu ez nuke esango aspertu naizenik, baina nire buruari oin ezberdinekin eta doinu ezberdinekin entzuteko gogoa izan du zenbait gairi buruz, gai garrantzitsuak izan direnean eta tamalez ez, gaurkotasunak behin eta berriz errepikatu arazi dizkigunean, hori bai. Zer nahiago zenuke, plaza asko baina txapelik ez, ala txapela buruan baina plazarik ez, honetan zalantzarik ez daukat. Nahiago dute txapelik ez izan eta plazan aritu, hori garbi. Norekin iritsi nahiko zenuke txapelketa nagusiko buruz burukora? Bertxokide asko bururatzen zaizkit. Zaila egiten zait. Bat aukeratzea, baina adibidez Oiana Iguaran Barandiaranekin. Kantatzean, poltsikoan ezer gordetzen duzu? Gorde propio, gorde agian ez, baina tokatu izan zait aurren gusanitoak, jostailuak eta bestelakoak aurkitzea txanponak baino gehiago. Joaten altzara bertso saioak entzutera, joan izan naiz, ez gaztetxotan, baina bai benetan bertso zaletu naizen honetan, baina azken denboran ez daukat demorarik horretarako, baina bertsozale ere naizela esango nuke orain, eta bertsoa.eusen konsumitzaile bilakatu naizela denborarik ez daukadanetik. Zer pentsatzen duzu holtzara bakarrik zoazenean? Normalean taldean joaten gara holtzara, eta horrek babesa handia ematen digu, eta bakarka noanean, normalean ganbarakoren bat egitera noanean, egia esan burua erabili nahiko nukeen doinuan edo doinuetan izaten dut, eta kontzentratzen saiatzen naiz, ez? Inguruko energia hori jaso bai, baina norabidea ez galtzen, hori izango.